Kexua inoiz ez da bukatzen. Ez badezu zerbait aldatzen zure bizitzan, kexuari eta iritziari buruzko erreflexio bat, eta baita ere bakoitzak heriotzari buruz daukagun erlazioa. Heriotzaren tratamendua ez da bakarrik literala, egunerokotasunean gauzak hiltzen doaz, beste batzuk bizitzeko. Plañideraren lana heriotzari negarreitea negozio bada. Hori erlazionatu dugu gaur eguneko podcast, Instagrameko histori horiekin, dauzkagun iritzi kexu eskaintzeko gauzak, ez? Produktu egiten dugu dena gaur egun. Egongo da ahotsa eta mugimendua, egongo da errezuaren bide guztiak kexura arte, negarraren mekanismo hori nora eramaten gaitu kantura arte, naturalidade batetik eta ere satira pixka bat erabilita, ez? Ze funeral batean beti dago drama eta satira oso elkarrekin. Nire motorea beti dela komunitarioa. Dantzarien arteko erlazioak, dantzan, klaseak irekiak ematen ditut, bitartean espektakulo bat ateako da, ikastaroak, baina hola motorea da momentu honetan dantza tejido bat sortzea sanoa.